Iru baditu buruzburu. Iru baditu binaka eta gaur irabaziko balu lauterdiko bigarrena izango luke eta orotara zortzigarren txapela eta berak izango litzateke zortzi txapelekin geratuko litzateka bost inguruan. Iritsi ala biak harrapatu ditu Koldo Aldalurrek. Bueno, Juan, una paradita. Bueno, pues, si te aplauden así al final, si te aplauden así al final sería buena señal. Bueno, prefiero que aplaudan después que ahora, ¿no? Es bonito, ¿no? Llegan los frontones y que te aplauden y que te animen para que, sobre todo para que vean un buen partido. A por la octava, así, decididamente, ¿no? A eso hemos venido, ¿no? Una vez de llegar a la final no hay que conformarse con eso, ¿no? Vengo con mucha ilusión, con muchas ganas de hacerlo todo bien y mira, ya sí, tengo suerte y me puedo llevar a la chapela. Que juguéis un buen partido, gracias. Vale, muchas gracias. Txaldeon, Sebas? Zer, ondo? Bidaio nahi gine alduzue? Bai, bai, oso nahi gine. Eta animoak, zer moduz daude? Ba, bete, da. Ja gaude hemen jokatzeko, eta abertze pasatzen. Zuk esan duzu, oso ondo iristen zarela final honetara, gutxienez animozo, gogotxu, ederra da olako final bajo batzea. Bai, hau da, partetik aparre da gauza izugarria, total, linago oso lasai, oso pozik, eta eraman dut hemen jende asko nerekin, eta aberrian ambiente polita dagoen. Lehen da biziko buruzburuko izango litzateke iparraldera, ez da? Bueno, lana egin beharko da lortzeko. Egun batez etoriko da, ez? Total saiatuko gea. Saiatu, eskerrik asko. Sebastian Gonzalezek ere horixe kontatu digu, eta gero, begira, Iñaki Elortzak Euskadi Irratiko entzuleren batentzat izango den pilota hori sinatzeko eskatu dio Sebastiani, eta ara, eskuinez sinatu du. Gauza asko egiten ditu Sebastianek, gero eta gehiago eskuinez, hori alaxe egiten du. Pilotan eskasena duen eskuarekin. Baina ura ere eskasenean izan zen. Gero eta hoeta moldatzen da eskuinez ere. 2009 urteko laugarreneko final nagusia jokatuko duten bi pilotariak aurkezten ari dira. Ozkorailuen bitartez, Juan Martínez de Irujo lehenbizi. Eta Sebastián González ondoren txapela buruan ibili munduan. Irujoren zaleek ekarritako pankarta, Sebastianek ere helburu berbera du ordea, urte betez bederen txapela buruan ibiltzeko moduan izatea. Eta botilleroak labur-labur harrapatuko alditugu, Koldo. Bai, Patxi, hasta la chapa es importante aquí. Sí, terrible, sí, así sale roja. Empezar bien es, bueno, un 40%. Crucial. Suerte izan. Vale, gracias. Bueno, betiko golpearekin segitzen du, golpe elektrikoarekin izketan ere, tita. Lehenbiziko sakea. Gobalda Atanoren lana lauterdirako kantxa osurako baino. Ez, nik uste antzeko dala, lauterdik neurri ba behartik eta hemen pelota gehitxo jarrizkeo, batipan gehitxo jarrizkeo, bakik hankasartzen dek eta... Juan Martínez de Irujoren datuak, Iberon sortua orain 28 urte, 84 kilometro bat eta... Bueno, Juanen aldeko joa nagusitzen dira. Sebastián González datuak, Azkainen sortua orain 32 urte, 87 kilo, metro bat eta 87 zentimetro. Azkainen bertan herrian egin zuen debuta 1988. Antxe izan dituztean. Antxe ginen bai, eta hasi da urtengo finala. Sake bortitza benetan eta tanto. Eta zer nolako keinuak egin ditu. Eraman Sebastián. Irujo indarra. Azez ziztu bat ez aion eskutu pelota. Ikaragarrezko gatza eman dio pilota horri. Zuzenen, ez dik urutzatu baino, ez dio babitzeko den boik eman. Ez du zertxo egiterik izan. Ikustazu, eh? Gatza ikaragarriko pelota gara izan dek, nolatean, eh? Bi eta huts.
Eta hori ere erantzunik gabe geratu da, hau ere bortz dirua. Hori ere gaizto, ezkerrorman sartzerako eraman Gonzalezek, ireki Juanek. Eta eskuinez pilota ona galdu du oraingoan azkaindarra. Ordo aukera Juanek, kantxo ikuskarria. Ikuskarria benetan. Sakatzen hasi egasko, asko sakatzen eta oaingo sakeare indartsu duen ezin kendu eta urrungo errematea ikeragarrie. Bizitasun apartakin hasiek iruko. Elkarren aurka lau aldiz jokatu dute orain arte Hirujok eta Gonzalezek. Hirujok lehen txapelketa, lehen buruzburuko irabazi zuen urte hartan. 2004ko maiatzaren 3an 22 eta 13 irabazi zion Gonzalezi. Azkenean alde ondi xamarra, baina lan asko eginda. Eraman Gonzalezek, Hirujok zabalera eta bigarrenean jaso du Sebastian Gonzalezek. Bigarren aldiz. Beste tanto bat jokoan. Hirujok atzera egin behar izan du. Ordu aukera Sebastianek, aukera oso ona. Ez du askorik aprobetxatu. Luze txokoan, Hirujori baztertu intzeio eta txapara. Sei eta hortek eta Gonzalezek irabazi. Gonzalez Hirujo du favorito garbia, baina Gonzalez ongi moldatzen du Hirujoren joko horretan buruz-buru. Bai, eta lehen urte manoan hori, bai, fronte guztin, eta urtengo erakustaldi ikeragarri intzin. Hori harrapatu beharrote du Hirujok. Bai, iztek. Eraman, Gonzalezen aukera txokoan, Hirujoren aukera orain, luze, eta tantoa gorri, zer egin duen Juan Martínez de Hirujok. Ikaragarria izan da, Patxi Eugik botilleroak berak ere txaloak jodizkio zutiturik, aze pilota jaso duen. Aukera izan du Sebastianek sake bueltan, goxo-goxo eskuin boleaz zabalean utzi du, eta Hirujok, hemen txegu zuen, Hirujok harrapatu. Eta hemen Eugik okerra, hemen pelautaka da etziok eman indarrik, etziok eman velozidadeik eta iristeko aukera mantzio. Eta iritsi eta eraman egindu, hor normalen. Ondoren honetan ere ez du asmatu. Eta gero oso detalle politia, Xavier, hemen etorri denean argazkilari bat jodu, eta tanto bukatu bezain pronto barkamena eskatu dio, oso detalle politia da. Eta lehen esaten nahi gena, joku azkar hortan ondo mondatzek eta gainea oso ondo, eta mila hundi izan duzio Gonzalezek, baina guain artezik aukerik izan, tanto hau ze. Joku azkar hortan sartzeko, sakatzen nahi dalako, asko, Hirujo. Txokoan luze, bikain benetan. Ukera garri izan de pelotaka hori, Eta horri ere zin izan dio erantzun Sebastian Gonzalezek, eta honi zion beldurra Hirujoren hasiera bortitzari. Eta gauzak benetan zail, oso zail jartzen ari zaizkio azkaindarrari. Etzaio aukerik ematen nahi, Hirujo, oain arte. Sakatu ikeragarri eta urungo pelotaka dare ikusgarrik izan ditut bi hiru bat, hiru laua behintzat. Hiru behintzat ikusgarrik, haue bai, haue pelotaka dare harrigarri izan ditut, txokoti txokoa ezkargantxo indartsue. Pilota baza hor, Bai. Horre denbo gutxi ematen dik, pelota azkarra, respetokoa, saketik milikera garri ikendek, daukean golpekin, launtik sakatzen nahi dituk. Eraman Gonzalezek, Hirujoren bolea, oso bizia hori ere. Juan. Kumpalaster, ongi moldatu da, Gonzalez. Hor zabaletik ere eraman, Hirujok oso ongi bildu eta tanto. Zaino duen ba, zaino duen ba. Etzen bat ere erraza, pilota desente erori zaiolako eta oso gorputzetik desente urrundu. Ala eta guztiz ere, erki makurtu eta nola gurutzatu duen bizi-bizi. Asko ez ikaragarri jokatzen hasi da Hirujok. Gonzalezek, bigarren etenaldi eskatuko ote du. Ez. Ez du esertzeko asmorik. Hau da.